saio honetan ikusiko dugu batetik zirkuko karpan egoten den magia hori, baina ikusiko dugu zirkuko karpatik kanpo dagon magia ere bai. Ikusiko dugu nola bizi dian, ikusiko dugu zein dian zirkuko artistak. Nik uste oso diferentie dela, beste edozein programakin konparauta, oso programa familiarra da. Bueno, kapitulu hauetan ikusiko da gure bizimodua, emanalditaz aparte, jende ohituta dago, sarrera pagatu eta emanaldia ikusi eta jazta. Emanaldi ondoren ze pasatzean, emanaldi aurretik, bueno, montajetan, desmontajetan, ze giro eukitze deun. Sartu nahi zua bezala, nire izan moduan, eta nire egiteko izan da pixat behaiekin sartzea bizitzera, behaien etxera, nire karabana eraman nun, eta behaiekin egon naiz hilabete batez bizitzen, ikusten nola den behaien bizimodua, nola entrenatze duten, nola prestatzen dian, nola erremantzen dira beraien artean, eta helburua zen pixka bat programa bukaera nik parte hartzea beraien emanaldian. Orduan programa osoan zehar joango naiz disiplina ezberdinak probatzen, eta aurkitu beharko den nire txokoa. Gauza batzutan oso ondo, beste oso gaizki, desastre, eta hori da pixka bat. Izango da dokumental bat, baina doku-reality moduko zerbait ikusiko ditugulako batetik elkarrizketak, zirkuko artisten bizitza ezagutzeko, eta bestetik beraien egunerokoa ere, ikusiko dugu nun bazkaltzen duten, nola dutxatzen dian, nola bizi dian karabanetan, nola egiten duten zirkuko karparen desmontaje hori, nola juten dian herri batetik bestera, denetik ikusiko dugu. Bueno, guretzako esperientzia oso politia izan da 2 hilabetez atzetik kamarak eduki ditugu, eta, bueno, erresa izan da, ekipo oso ona izan da, ekipo oso komodue, inorrezak kejau, ezertaz, kamarak edon die lokatzetan, euritan, inorrez eta ezertaz kejatu, oso lantalde ona izan da, eta oso guztua. 4 kapitulo inditugu, da emaitza, berzein dan, oin ikusiko dugu. Guk badakigu, gure ez da munduko zirkurik handiena, onena, famatuena izango. Baina hauxe da gure familia, gure mundua, gure bizitza. Alegia, hauxe da gure zirkua.